Lab sindikatuak 10. biltzar nagusia ospatu du Biarritzen eta bertan egon diren 500 ordezkariek labeko kudeaketa txostena onartzeaz gain zuzendaritza berriaren osaketa hautatu dute. Hori dela eta hemendik aintzina labek 2 buruko lidergoa izango du. Garbin Aranbururekin batera Igor Arroyo arituko baita. Arratsaldeon ikusentzuleok, gaurko saioan laben 10. biltzar nagusia aipatzeaz gain, igandean iraganen den hauteskunde legislatiboetako 2. itzuliaz hitz egingo digu Nerea Olaso lankideak. Ongi etorri. Biarritzen hasiera eman dio ostegunean lab sindikatuak bere 10. biltzar nagusiari. Gaur bertan zuzendaritza berri aukeratu dute afiliatuek. Sorpresari gabe Garbin Aranburuk segida hartuko du idazkari nagusi lanetan, eta berarekin batera Igor Arroyo arituko da. Iparraldeari dagokionez, Argi Txudifok hartuko du bozeramaile kargua. Borroka sindikal andana bat martxan jarriak dira, piztuak izan dira kurtso honetan. Eta orotara, ehun lantoki baino gehiagotan grebak eraman ditugu. Grebak, borrokak, lan eskubideen alde, enpleguaren defentsan eta diskriminazio guzien kontra. 2017an sindikatuak eredu sindikala berritzeko egindako apustuarekin asmatu dutela nabarmendu dute Garbin Aranburu eta Argi Txudifok. Hain zuzen azken 5 urteetako kudeaketak afiliatuen babes zabala jaso du. Kudeaketa txostena aurkeztu dugu eta onartua izan da 189,13 Kudeaketa txostenaren izaera parte hartzailea azpimarratu dute ordezkariek, eta horren adibide dira aurkeztutako autozuzenketak. Horien baitan Euskaldeka antolatutako batzarretan izan diren oharrak kontutan hartu dituzte. Horietariko bat gazte prekarietateari dagokiona da, edota nazio biltzarrari buruzkoa. Hain zuzen azken honen osaketarako irizpideak osatuko dituzte. Jasotako zuzenketa kopuru altuak eta onartu gabe gelditu diren apurrek agerian uzten dutena da, labek datozen urteetan garatu beharreko ildo soziopolitikoaren gaineko eta planteatzen diren tesi nagusiekiko adostasun maila handia dagoela. Eta baita ere, erakutsi duguna da, zuzendaritzak adostasunetara iristeko daukan borondatea eta gaitasuna oso handia dela. Aranbururen erranetan orain 5 urteko kongresutik ona labek sindikalismora berrikuntza ekarri du. Gure inguru hurbilean lehen sindikatua izan ginen kapitalismoaren eta bizitzaren arteko talka sindikalismora ekartzen, eta berdefinitze horrek pentsatu eta aritzeko moduetan paradigma aldaketa oso bat suposatu zuen, ez? Sindikalgintza feminista praktikara eramateko aurrera urrats handiak eman ditugu. Ari gara ere langile, migrante eta razializatuen esplotazio egoerak borrokatzen eta sindikatu antirrazista bilakatzeko urrats berriak emateragoaz. Azken batean, gure bokazioa badelako sindikatua langile kolektibo guztiarentzat tresna eraginkor bat izatea. Sindikatuak nabarmendu du bizitza erdigunean jarri behar dela, eta errotiko aldaketak egin behar direla, eta horiek borrokatu egin beharko direla. Klase borroka parte hartze instituzionalen organoetara eramatea lehenetsi du orain, eta besteak beste sindikalismo feminista eta antirrazista izatean sakonduko dute. Mobilizazio ziklo berri bat martxan jarri beharra defenditu du sindikatu honek, hori izan da sindikatu honen egitekoa eta lehentasuna azken hilabete hauetan, eta biltzar nagusi honetara helburu hori lortuta iritsi garela esan dezakegu, ez? Hasiera eman diogu azken kurtsoan sektore eta enpresa desberdinetan izandako greba eta mobilizazioak gogoratuz. Ordezkariek nabarmendu dutenez, Biarritzen iraganden kongresua puntu eta jarrai bat izango da sindikatuarentzat. Berrikuntzak sakondu eta norabide horretan erabaki berriak hartzeko. Anik Trundai makronista eta Iñaki Etxaniz Nupeseko hautagaia aurrez aurre 2. hautesbarrutian. Lehia estuena bertan espero da, aldea txikia izan baita 2 hautagaien artean.
Maite dut jenden entzutia eta haekin dosierak antolatzia eta ere maitea bururaino, ez dut sekulan jauz lasatzen eta maite dut hori eta nahi nuke dener eran behar dutela ni konfientzia egin zenta hen borroka izaiten alda ene borroka. Laborantza, bake prozesua eta hizkuntza gutxituen irakaskuntza segurtatzea defendatuko dut. Izan ere euskararen eta bake prozesuaren gaietan eztabaida beroa izan dute bi hautagaiek asteuntan. Zer leporatzen didazu ez naizela euskaldunegia, errandu euskaliztuna den hautagai bakarrak. Desafiatzen zaitut zure nagusi Melanchoni euskara edo biharnesa defendatzea eskatzera, erantzun dio. Bi hautagai hauen arteko aldea txikia izanik, beste alderdietako boto emaileek izan dezakete giltza. Eta hildo horretan, EH Bai alderdiak boto kontsignarik eman ez duen arren, laugarren hautez barrutian, ñabardura bat eginen dutela adierazi dute, eta Etxanizen alde eginen dutela. Etxanizekiko hurbilpen bat egokia izan zitekeela, bi arrazoinengatik, batetik Macronek azken 5 urteetan egin duenaren jarraipenean etor dakigukena larria izanen baita, eskubide sozialen murrizketari begira, baina baita ere lekuko aldarrikapenei dagokienez, ez baita antzi behar 5 urtez mespretxoa besterik ez dugula jaso. Eta bigarrenik Etxanizek hainbatean ezkerreko abertzaleen aldarrikapen gehienak bere egiten zituelako. Ñabardurekin oski, baina bere egiten zituelako. 5. hautesbarrutian Florence Lazer eta Sandra Pereira lehiatuko dira. EH Bairen boto emaileak eskuin muturera joan zirenak, Lege Publiken eskuin tradizionalekoak, abstentzionistak, zeinen bila joanen diren galdetuta. Zer nahi duzu erretreta 65 urtetan, soldatak ez igotzea, beste alderdiei bozkatu zieten guztiei egiten diegu deia gurekin batu eta nahikoa da esateko. Zuen esku dago blokeoa ekiditea esan die boto emaileei hautagai makronistak. Edo gehiengoarekin batekin eta herrialdeak aurrera egitea edo bestela dena geldirik egonen da. 6. barrutian, Vincent Brou makronistak alde handiagoa aterazion lehen itzulian Tom Dubois Nupeseko hautagaiari. Kanpaina egiten aritu dira aste guztian. Logi Etxepar ordezkariarekin hautagai nagusiak autoistripu bat ukan eta gero. Abstentzionistei eta lehen itzulian beste alderdiei botoa eman zietenei deia egin die. Écoutez, nous on défend un programme de gauche, un programme social, un programme écologique et je pense qu'ils ont tout à y gagner à voter pour nous. Programa defendatuko dugu, soziala, ekologikoa, elkarrekin hobe bizi nahi dugu, zerbitzu publikoak denentzat hori eramanen dugu. Donc, mais j'ai envie de leur dire, ne nous croyez pas, soyez convaincus. Erretetaren adinaren kari ikusi zer egiten den Europako beste herrialdetan. 75, 77 izaten da, eta hemen 74 jeistea ere aurre ikusten da, hitz egin beharreko gaia da. Igandean 8:00 goiti ezagutuko ditugu, Ipar Euskal Herria ordezkatuko duten 3 diputatuak zeintzuk izanen diren Pariseko Asamblea Nazionalean. Ostirala da eta astero egin ohi dugun bezala, asteburuko planak proposatuko dizkizuegu. Asteko Baxen Nafarroara Garazira joko dugu, ostegunean hasi eta bihar burutuko baita Loturak Festivala. Urtarrilaren 28an Zoritxarreko autoistripu baten ondorioz utzi gintuen Leire Iribarren 24 urteko musikaria omentzeko antolatu dute festival hau. Bertaratzeko gomita Iribarrenen lagun eta ezagunei ez ezik bera ezagutzeko aukera izan ez zutenei ere zabaltzen diete. Kostaldera etorrita gaur hasiko da Xaltaia Festivala Ziburun. Igandera bitartean 10 talde entzuteko parada izango dugu herriko hainbat xokotan guztiak urririk. Besteak beste, Koxe Arbiza plazan Polin eta Julieta arituko dira gaur iluntzean, bihar Pilota plazan, Agustin Alkat eta Odei eta igandean Oasis Band eta Tiktara.
Ziburutik oso gertu Azkaingo ikastolak 50 urte mendeurrena beteko du eta urte betetze seinaleturako egun osoko egitaraua prestatu dute lapurtarrek bihar. 11etan aurrentzat animazioak eta 12etan musikoak izango ditugu. Arratsaldean herri bazkariaren ostean herri kirolak eta kontzertuak antolatu dituzte Kilika gaztetxean. Besteak beste, Willis Drummond, Quartz eta Inaut Elorrieta. Bizkaitarraren musikarekin agurtuko gara gaur ikusle lagunok, igande goizean itzuliko gara astekariarekin, itzalitik ibili ur asko edan eta zaindu zuen burua. Asteburu on. Ikutsa batzu zehazkatik